2026a albiste arkeologiko garrantzitsu batekin hasi dugu. Izan ere, Thomas Quarry bat aztarnategian, Marokon, fosil batzuk aurkitu dituzte eta azterketen arabera, badirudi sapiensak, denisogarrak eta neandertalak izan zuten azken arbaso komunarenak izan daitezkeela. Gutxi gora bera Atapuerkako homo antecesorraren garaikoak dira. 763.000 urteetan datatu dituzte. Eta naiz eta garaiberekoak diren, morfologikoki desberdinak dira. Atapuerkakoak pixkan neandertalagoak dira eta beraz horregatik uste dute hau izan daitekela arbaso komuna. Ikerketa honetan Asier Gomez Olibentziak parte hartu du gainera, zirraragarria izan da, baina oraindik ere ez dute erantzun zein den arbaso komun hori guztiz. Beraz, erronka hori dute hemendik aurrera ere. Eta 2026ak bestelako erronkak ere ekarriko ditu arlo guztietan. Batez ere, adibidez, kliman deskarbonizazioarekin aurrera jarraitu beharko da, eta trantsizio energetikorako iturri hoberenak, efizienteenak eta gainera menpekotasun txikienak emango dutenak lur kritikoekiko adibidez bilatzen jarraituko dute. Eta gainera egokitzapenak ere aurrera jarraitu beharko du. Bestetik ingurumenean ere hondakinak arazo izaten jarraitzen dute eta plastikoen adierazpena behar bada aurten etorriko da edo behintzat aurrera pausoak emango dira hori lortzeko. Gelditu beharko da baita ere biodibertsitate galera eta horrekin batera dago lotuta gure osasuna mehatxatzen duten arriskuak. Adibidez, gaixotasun emergenteak eta antibiotikoekiko erresistentziak. Txanponaren beste aldean daude medikuntzaren aurrerapenak, immunoterapia, terapia genikoa, RNA mezularia, horrek guztiak aurrera jarraitzen du eta IESaren prebentzioan lehenakapa birra edatuko den urtea izan behar du 2026an. Astronomian ikusiko deu nola txinatarrak eta estatu batuarrak misioak bidaliko dituzten ilargira. Eta Japoniak berriz Marteko ilargietara. Esak ere badauka exoplanetak ikertzeko asmoa. Adimen artifizialaren ahalmena sumatuko da arlo guztietan eta denetan kontuan izan beharko dira erronka etikoak eta sozialak. Hau guztia, zientzia.eusen.